Elkarrizketan, Amets Aranguren eta Einaut Elorrieta. Ja, beti goten da gainera, bueno, dependere ze talde zaren, zenbat denbora dara mazun, zer egiten duzun, baina beti daude galdera batzuk errepikatzen direna. Ez elkarrizketan normaletan. Bai. Gure kasuan, bueno, eta imaginatzen dut talde hasi berri askoren kasuan dela, beti bada galdera bat dena zergatik hasi zarete hau egiten, ez? Ja. Zer bultzatu zaituzte kantu bat egitera edo... Bai. Eta, klaro, hori, guk bi urte eta pikoko bide bat dugu, baina galdera hori, imaginatzen dut beste modu batera ere errepikatzen aldela beranduago. Zuk, hogeita piko urte dara matzazu musikaren munduan, zergatik hasi ez, baina zergatik segitzen duzun, galdetu dizuten, noiz bait? Ba ez, ez diat, horrela behintzat planteatuta ez. Nik esango neuke, hasieran neuken grina bardine sentitzotela sorkuntzareko oin. Ezpada gehi jau. Behar bada konstientia bana soin. Eta horreke eraten neu baite behigual gehi jau disfrutatzera. Eiken nabien hortaz. Baina esango neke badabela nire baita nolako impulso bat edo. Bilaketa batera bultzatzen nahuena edo ez dakit, usto bizitzeko moduarekin zer ikusi zidekola. Osa, zeni konturatzen az, adibidez, kantatzen dudanean barrutik sendatu iten naiz. Eta usto sortzen dudanean ere badekola hortatik. Pasatzen az, hola, krisi batetik, zeharkatu behar izateotez nire isuek, nire zalantzak, eta hortik urtetan az, kantu bateaz. Bada, sanazio prozesu antzeko bat, ez dakit. Eta bilaketa bat aldi berien. Eta ustot hori mantendu dela bere hortan, hasiera-hasieratik. Eta grina hori oso bizirik sentitzeot. Eta ustuk zu, ibiltzeak pixkat elikatu duela grin hori? Ala oraindik hasiera batetik zegoen grinari oraindik, ez dakit, erantzun bat ematen saiatzen ari zarela? Ba, ez dakit, esango neuke, ni badeko sensazioa, sortzen hasi nintzenetik, banabilela kantu berdinen atzetik, kantu horren bile jungoan nintzeke moduen. Eta badekolako asezintasun bet, enazinoz ailegetan kantu hori harrapatzera guztiz. Baina ez dut hori bizi frustrazio bat bezala, bilaketa bera da bidie, ez da? Eta bilaketak berak bultzatzen dugu sortzera. Eta horrek emotezte, ez dakit ez, lehenko sanazio edo, satisfazio hori, ez da? Bai, hola handala uste dut. Nire lagun batek, bueno, aktorea den lagun batek aipatzen du, eta nik berari entzun nionetik bizkat konpartitzen dudala uste dut. Bueno, aktorea da, baina ilustrazioan ere aritzen da. Eta berak aipatzen du, artea oroar, erabil izan duela askotan, bizitzako edo munduko egoera, prozesu gertaera edo dena delako ez hain politei beste bide batetik begiratzeko bezala, ez? Baut, marazo edo, bueno, edo gertakari hau eta artea, beste gauza askoren artean, erabiltzen dute ere, leku honetara, leku bezain polito honetara, hemendik iristeko. Eta aipatu zidanetik, pixkat egin nuen nik hausnarketa hori nire mundu txortan ere, eta ikusi nuen nik ere igual hortarako... Hortik. Bai. Eta adibidez, amets, ni gogoratzen daiz nire etxeko ganbaran, gitarra zahar batekin, ez daukat presente, instantea, ez da? Baina esan dut, konturatzarena, ui? Melodia bat egiteko gaina ez, edo badau hemen, ez, barruko hori lehengo aldiz edo lehengotako aldiz ateratzen den momentu hori, ez da? Seiz amer izan zen, adibidez, osea, momentu hori zuk gogoratzen duzu edo bapatien, jo, ahi ba, badekot hemen bide bat, eta
Ja, ez dakit izan nuen olako momentu bat, ze, zu hortaz konturatu zinen, zuk pentsatu zen olako bale gain naiz hau sortzeko, edo norbaitik esan zizulako hori? Ez dakit. Ni gogoratzen, oza, dauzkate nire oroitza benetan plano batzuk, oza, garai hartan ni gitarrakin, nire lenguzuekin sortzen eta bar. Nire gogoratzen instante konkretuaz, yeah. Baina bai izan zen garai bat, nun kantu propioak egiten hasi ginen eta, joder, ez dut oso ondo oroitzen, baina yeah. Zer izan behar zen momentu hori, ez da? Yeah. Nik ere aldut, ez? Bai, yeah. Bai. Ba, ez dakit hori esan nik hori hola bizizan nuen, egia da, Ibairekin gaur egun ibilbediko abeslaria denarekin bizi nintzela Baionan eta hori pues unibertsitateko lehenengo urtean. Eta berak bazuen talde bat, altxatu taldea, bazuen nagotik. Eta pues ez dakit urte hortan edo aurrek ustut urte hortan izan zela, hirugarren disko atera zuten. Biok elkarrekin bizi ginen eta gainera bera eta biok bakarrik. Eta egia da hor oso gertutik bezala bizi izan nuela ba, ni bezalako beste gazte bat mundu hortan zebilela, ez? Ta gainera oso gaztetik hasita. Eta igual berarekin bizitze hortatik heldu zitzaidala burura, ostras, zuk igual ere egin dezakezu horako zerbait, ez? Eta, bueno, beste lagun batekin batera bai hitz egina geneukala. Askotan, ah, pues egin behar dugu zerbait, baina bueno, beti esaten diren egin behar dugu zerbait horiek. Bai. Eta egun batean erabaki genuen baietz, hartu genuen landetxe bat altzon. Bai, osea, hortara egun zineten, bai, ez helburu hola konkretu batekin, eh? Baina bai ibaik idatzita zituen gauza atzuekin, nik idatzita nituen beste atzuekin, poema liburu batzuekin, eta hor sortu genitu lehenengo kantuak. Landetxe batean, jakin gabe ere nora joan ez ziren, eh? Baina igual hor izan zen. Baitu. Ostras, gure begira gai gara hau egiteko. Gara. Eta, lehunien komentatzen zenidan, batez ere idaztetik aste zarela, ez da? Bai. Erakutsi zein erolago kuaderno handi bat, nun apuntatzen bai. Dituzun, bueno, behar bada kantu izango diren edo ez diren, baina, bueno, zeure gogoeta, esaldi eta zerak. Bai. Beti abia puntua hitza da, zure kasuen. Gehienetan bai. Egia da, bueno, historian zehar beti egon izan den musika edo hitzaren arteko borroka hortan, beti izan naizela hitzaren aldekoa. Beti uste dut kantu batean zerbaitek faiatzen baldin badu edo zerbait moldatu behar baldin bada bestearen mesedetan, beti irutzen zait melodia musika izan behar duela. Melodia dela hitzetara egokitu behar dena. Ez beti, ez baldin bada, pues, aurrekoan aipatzen dizun melodia, bari, brillante horietako bat, zuzuna, guau, hau joan behar da hola baiala bai. Bai. Ez baldin bada horietako bat, beti saiatzen izan respetatzen hitzarena. Eta honen ari da, bai egia da, guk beti kantatu izan ditugula gure letrak, ez? Eta zure diskoetan, bueno, azkenekoetan behintzat, bai fijatu nahi zela letra asko bai. Hartuak direla, ez? Bai. Edo eskatuak edo bai, edo, bai. Edo bueno, dena delakoa. Eta justo gu orain hasi gara hirugarren diskoa prestatzen eta kantu bat, bueno, letra bat eskatu diogu idazle bati eta ari gara fiskat hor probatzen horrekin. Eta nire galdera da, edo nire zalantza da, ea helduko naizen edo helduko garen kantu hori kantatzera benetan gure letra bat kantatzen dugun bezain hurbiletik. Ba, dudari gabe. Bai. Bai, bai. Nik behintzat orain atzera behitu, eta enaz kapaz bereizteko, ez nik eurek beste ondo idazte dutelako, eh? Baina esan edo nila oso barreratute dekotez. Eta oso nire sentitziotez. Behar bada, sorkuntza prozesu hortan, letra gokitzen ari zarela edo melodia gokitzen ari zarela ordoik eta prozesu hortan konstientea bazara, ze hor, erabakizek hartzeko idazle horrekin ba, kontrastatu behar duzu eta apurbete adostasun bedilatu, ezta. Baina behin, batez ere esango neke zuzenean kantatzen hasten azenien, nik ez dut bereizten ze letra da nik idatzitakoa eta zein den zera. Ganera nik uste dut,
kantuek guan mugitzen da bezen geusek be aldatzen doa zela, ez da? Nik badekote zain bet kantu behar bada idatzen abezena emozio batetik tiraka edo, ez? Eta behar bada gaur egun beste nunbait, beste ertz bat ukitzen dit kantu horrek ezustean, da? Bultatzen zaizu, ez bada gai oso konkretu bat edo hausnarketa konkretu bat gai baten inguruan, hori ere behar bada horiek sartzaro okerraua daukate, ba, azkenean zure baitan ere gai horiek ba, aldatzen doa zelako zure zera, gai horrekiko daukazun ikuspuntua eta barrezta. Baina kuriosoa da kantu batzuk nola ba, batean beste ertz batean ikutzen zaituzten. Eta zuk egin dituzunak eta beste batzuk egin dituztenak kasu hortan, osea, ez ditut bereizten, inolaz. Ja, ja. Eta bila da, seguraski, bueno, ez dakit nola egiten zuen eskatuta, edo, bueno, baten bat badakit bai. Hartu zula igual gerora, ja behin iratziatzen gola. Baina bai egia da, seguraski idazleak idazten duen kantua, eta zuk kantatzen zula bi kantu diferente direla. Bai, ez? Bai. Osa, berak beretik idatzi du, igual zugan pentsatuz, baina beretik, eta zuk behin hartuta egia da segituan egiten alduzula zure. Bai, hori segurazki idazleak beraiek ere, egon beharko litzateke hemen, idazle horietariko bat, ze behar bada beraiek ere, nik beraien letra batekin kantu egiten dudanean, ikusiko dituzte, renuntzia batzuk egin behar dituzte, behar bada, ikusiko dute nik indarra jartzen dudan, edo fokua jartzen dudan tokia, behar bada, ez dala beraientzako behar bada egokiena, da beraiek beste nunbait jarri nahi izan dutela. Baina iruditze zait, hori zera, olarki batekin gertatzen da, idatzi batekin, ez da? Gauza bada zuk irakurtzen dozunean, esaldi bat. Esaldi hori, ahoz goran, esaten baduzu, nola aldatzen den, hitza, hitz batek funtzionatzen du gehiago, gutxiago, edo esaldi berdina, melodia batean sartzen duzunean, kantatzen duzunean, oza, ikaragarria da, eta niri lan hori izugarri gustatzen zait. Oza, apasionatu egiten hau, bai, bueno, melodien gainean hitzak idaztea egiten ditut, baina idatzitako maite mintzen dauten olerki horiek hartu eta musikatzeak, hor doiketa prozesuari egiteak, ez? Oza, izugarri gustatzen zait, izugarri gustatzen zait. Konstiente naiz, askotan, baina, idazleen hasierako idatzi hori guztiz behar badaz dudala errespetatzen eguneko unean. Horre, beraien eskuzabaltasuna handia ere badago. Batez ere, ja, aspaldi idatzitako olerkiak direnean. Diskontan adibidez, ba, Inigo Astizekin edo Xuekin egin dudan lana, bueno, jungara melodia eta letra aldi berean sortzen, eta hor, bueno, bestera bateko lana da, baina hartzen duzunean ja idazle batek aspaldi idatzi duen olerki bat, da musikatzen duzu aldaketatxoren batzuk egiten dituzu edo luzegia baldin bada edo ez edo bueno, hor hartzen dira berez lizentzia batzuk behar bada nik hartzen ditutzuk behar bada ezin dituzke hartuko, ez? Hitzarekiko zer hortan. Baina iruditzen zait batzutan nire kasuan behintzat hartu behar direla kantuaren mesedetan. Uste dut, batzutan melodia eraldatu behar den moduan kantuaren mesedetan, hitzak ere izan behar duela, hitzarekin ere... Bai, oreka bat, jun behar da, momentu batetik aurrera galdu behar dute bakoitzak bere zera hori, eta bihurtu behar dira bat, hor pizkat kantuaren aldegin behar, nik uste du baietz.